Bueno, nik uste lehendabiziko gauza azaldu behar dena da lau urte hauetan, ba, nolabait, galdu direla nik uste lortutako egoera ekonomiko eta politikoa, bai? Orduan horrek ekarri duena da nik uste baita ere Yolanda Barcinaren nolabait irudi publikoaren galera, ez? Beste aldetik baita ere esan dezakegu eskuinaren mitoa kudeatzaile on bezala baita ere puskatu egin dela. Zeren ikusi dugu zenbait aferan sartu da eta hor baita ere kristoen diru galera izan dira. Gero beste kaptura aparte nik uste mina asko egin duela baita ere izan da Caja Navarraren desagerpena eta horren inguruan izan diren zenbait klase eta klase politikoa eta interesak mugitu direna. Baita ere gero estatu mailan bezala ustelkeria ekonomikoa nabritu egin da arlo guztietan eta horrek dakarren azkenean da jende arruntaren egoera oso larria, bai eguneroko bizitza izateko, lana lortzeko, orduan ikuste horiek direla pixkat ikusten badugu gainetik egoera importanteena Nafarroan lau urte hauetan. Lau urteko legealdi honetan sekula baino gehiago nik behintzat arrazonatzen dut kalean egon garela. Mundu guztia egon da kalean. Izan direla ekitaldi pila, manifestazio pila, batez ere lehendabiziko bi urtek. Gauza asko gertatu dira, dela aurrezki kutza, dela hirigintza, dela osasuna futbol taldea diot, dela, bueno, ustelkeria kasu asko eta gero nola kudeatu dituzte gauza guzti hauek gure politikoek. Nafarroko aurrekontuekin zelentasunak izan dituzte politikoek. Beraiek obra publika hunditan, dena hundikeritan ibili dira, dena abiadura hundiko trena, Nafarroko bidea, enterranpatu gaituzte alde guztietatik. Eta ordea, hiritarrek, gehienok, behintzat, zer nahi du? Ba, nahi du osasuna ongi kudeatuta eta ongi bermatuta, nahi du hizkuntza gauza bera, ongi landuta gure irakaslegoa, ongi ordainduta gure seme-alabak ongi hazitua eta errekursori murriztu gabe. Eta gero, gizarte gaietan, bai hipotekak, bai renta de inserzio sozial larriz, gauza guzti horiek denetan murrizten digute. Eta hori benetan ez dala jendeak nahi duena. Hombre, kalean nik uste dut ikusten oso argi da dagola aldaketa hori jendeak nahi duela, baina gertatzen dena da guk ja dakiguna sektor konservadore hori, erregimen hori, pues medio asko dauzkate ez usteko aldaketa hori lortzea, eta gainera pues dakiguna ere interes handiak dituztela eta bueno, ez dela izango erraza. Bueno, kalean ikuste jendea alde batikan itxaropena pixka batekin aldatuko egingo den legealdi berri honekin egoera, baina beste aldetik nik uste baita ere izan dela kezka oso oso importantean abari dela ekonomia, aipatu den bezala ekonomia arroan. Hor lana falta, eta beste aldetik baita ere nik uste krisis bat izan dela baita ere politikoengan dagoen mesfidantza. Hori oso oso importantea da, eta nik uste azkenean ez bakarri UPN egondelako hor gobernuan, baizik eta nolabait zabaldu egin dela alderdi edo partidu guztiei. Eta hori beste gauza oso importantea da. Azkenean nolabait baitare krisis baitare izan da ongizatea estatuari, eta baitare espero zen gobernuaren edo estatuaren babesa galdu egin da, eta horrek dakarren asuntoa da baita ere gizarte individualista batean bizi garela, bakoitza bere burua zaindu behar dela eta bere familiarena,
eta orduan baita ere nik uste elkartasun sozialak puskatu egin direla. Ba, bueno, gure uste euskarazko hezkuntza ba azpian dago zerrendan, ez dago lehenengo postuetan, eta guk argi dugu euskara eta euskal hezkuntza ba lehenengo postuetan egon beharko dela, eta hori da horregatik borrokatzen dugu. Argi dugu egungo gobernuak ez duela euskara gehiegi maite, tamalez, eta argi izan behar dugu Nafar hizkuntza dela eta Nafar guztion eskubideak bermatu behar direla. Eta bueno, ba, alde horretatik ba, guk lanean jarraituko dugu. Ba, herritarren gan duen eragina nahiko zuzena da. Argi adibidez euskal hezkuntzari dagokionean, ba, 100 guraso kilometro pilo egin behar dituzte bere seme-alabak euskaraz ikasi ahal izateko, edo adibidez aurreskoletan, ba, Iruñan 14 aurreskoletatik bakarrik 2 euskaraz dira, eta ere berdin, ez? Ba, ez dago lekurik guztiontzat, eta lekua egonda ere, ba, bidai pilo bat egin behar dituzte, ba, benet bere seme-alabak euskaraz matrikulatu nahi dutenak, ez? Orduan alde horretatik, ba, eragina oso zuzena da egunerokotasunean, eta eskubideak gaur egun ez dira bermatzen. Argi duguna da, aurten adiez euskararen legea aldatu da, baina praktikan jarri behar da, eta egungo gobernuarekin lege hori ere praktikan jartzea ere zaila izango da, hau da, aldaketa hori praktikan jartzea zaila izango da. Deredua Nafarro osora edatzea aukera jartzen du gaur egun legeak, baina Nafar gobernuak ez du bermatuko gaur egungoa. Orduan argi duguna da aldaketa bat behar dela bai ala bai, eta aldaketa horrekin euskaldunon eskubideak aurrera egingo dute. Nik uste momentu honetan inkestak diotela segurazki aldaketa bat izango dela. Egia da, bueno, hasieran 14 talde aurkezten direla Nafarroko parlamentura, baino inkestaren araberan 8 edo behar bada 9 talde sartuko dira. Holako panorama intzabalarekin eskuin ezkertik doan planteamentuarekin, nik uste zaila dela akordio bat lortzea, ez? Baino itxaropena hor dago. Gero badire zenbait galderak edo kezkak, noraino Podemos taldea izango den hor gakoa, eta noraino orain arte inkestak ematen zituen ondorio zonak ematen du jaisten ari direla, eta gero beste asunto behar da nolabait esatea berria edo ezain berria, baino eskuindarrak denak aparte joango direla, azkenean PP, UPN eta Ciudadanos hiroa joango dira, badakigu seguraski gero presa egon direla akordio bat lortzeko, baina ikusi behar da baitaren noraino, eta nik uste hori interesgarria dela, Ciudadanos diskurso espainolista horrekin, pixkat foruaren kontra doan, Nafarroko foruaren kontra doan diskursoarekin, noraino arrakasta izango du. Nik uste hori zalantza oso importantea dela. Gero hor erdian baitare PSN dabil, badakigu edo dagoen esperientzia nola jokatzen duen azkenean, eta aldaketa soziala lortzeko gakoa izan da zenbait aldiz, eta porrot egin du. Orduan ikuste esan duen hasieran deskonfidantza handia dago Nafarroan jakite arte noraino izango dugun ala ez akordio bat. Eta beste aldetik baitare segurazki gakoa eta don legearen arabera ikusi beharko da zen nolako parte hartzea dagoen, zen horren araberan izango dira garestiagoak parlamentario bat edo beste bat ateratzea.
Bueno, Nafarroan ez dakiz gertatuko den, zeren ja ez da lehendabiziko aldia aldaketa garaia esaten dugula eta gero ez da ez gertatzen, oso herrialde konservadorea omen gara, ez eta beti bozkatzen dugu segurua dena, baina bueno, enkesta guztien arabera, nunbait aldaketa dator, asuntoa da nola gauzatuko diran aldaketa horiek eta bozka kopuru horiek, ez? Aber zen nolako paktuak egiten dituzten eta aber benetan aldaketa nahi duen aldeak eta jendeak benetan akordio batera legatzeko gai den batez ere gai mamitsuetan eta behingo zaldatzeko hemengo politika eta hemengo egiteko modua. Gustatuko litzaidakena da partidu guztiak esatea aber zer egingo duten hauteskunde eta gero. Zain nahi duena da, a ber, zuk PSN-erekin akuerdo bat lortuko duzu, ala ez. Eta momentuz, pues, batzuk ja esan dutela argita garbik, non dagoen marra gorria, EH Bildu, Podemos baita ere, eta, bueno, a ber, Geroa eta ezke, bueno, Izquierda Unida, Izquierda Ezkerra, a ber, zer esaten duten, baina nire ustez, bueno, ojalá Lauren artean 26 lortzea hori da helburua parlamentuan. Eta hemen Iruñean baita ere esan nahi duena da nik uste baikorragoa nago, zeren uste dut giroa dago, bueno, jendea nik uste dut hori hemen Iruñean lortuko dela. Ez dakit zeinek diren nagusituko direnak, baina baikorra nago. Lehenik eta behin zonifikazioarekin amaitzea eta euskaldunon guztion eskubideak bermatzea, ez? Hori da, nik uste lehen eskatu dezakegun lehenengo gauza eta garrantzitsuena. Guztiok eskubide berberak izan behar ditugu eta gaur egun ez da hori gertatzen, ez? Orduan, lehenik eta behin duela 20-piko urte egin zen lege bat bertan bera utzi, zonifikazioarekin amaitu eta euskarari behar den eskubideak eman eta behar den lekuan jarri. Hori da nik uste eskatu beharko geniokena urrengo gobernuari. Ai, batez ere denontzako gobernatu. Osea, pentsatzea Nafarroa ez dela batena edo bestena, orain arte gobernatu duten bezala, bere lagunentzako eta bere alde bozka eman dutenentzako. Osea, benetan Nafarroko lehendakari batek denon lehendakaria izan behar du, Iruñeko alkate batek denon alkatea izan behar du, eta hori denak berdina garelako, eta alde bata eta bestea, hori ezinbestekoa da. Eta Nafarroa honetan beti gobernatu dutenek, beti bere aldeko eman diote lehentasuna eta privilegio guztiak. Parlamentuan, bueno, nire ustez oso argi daukagulak behar da auditoria forense esaten dutela orain, baina bueno, auditoria osoa jakiteko zer dugun eta zenbat zor dugun eta gero pues aldatu behar dute nola egiten duten gauzak errekurso publikoarekin gardetasunarekin funtzionatzeko eta jendearekin kontatzeko eta parlamentutik entzun behar dute zer esaten duen jendeak. Hori da oso importante eta orain arte bakarrik entzuten dute pertsonai batzuek esaten dutena. Eta hori ez da demokrazia. Eta batez ere eskatzen duguna ere bai da erabakiko duguna Nafarroan erabaki behar da. Ez Madrilen ikusi dugun bezala.